Ebango saioa zera, 1985-86 waterpolo denboraldiari. Eta zorionak ala aginduta, bi euskal ordezkariak aurrez aurre izango dira estreineko partiduan. Larraina Naparra eta Azkarta Bizkaitarra. Lehen mailako bigarren taldean arituko diren jokalarien meritoa izugarria da. Astean 5-6 egunetan dituzte entrenamenduak eta bi ordu eta erdiz aritzen dira pesak egiten, igerian edo jokaldiak prestatzen. Estatuko hoberenentzuen aurka jokatu beharko duten arren, ez dute sosik ikusten egindako esfortzuaren truke. Ander Izaziren agindutara ari dira Azkartzakoak. 18 lagun dira taldean eta gehienak ikasle horiek dira Azkartzan. Ilusioa da beraien arma nagusia. Mailari eustea helburua. Beraz, pozak txoratzen ospatu zuten igoeraren bidez lortutakoari eutsi nahi diote leioakoei. Gainera, aurre denboraldian egindako partiduek itxaropena piztu dute bizkaitarren artean. Printzipioz favoritoak etorri dira, bueno, favoritoen artean San Andreu eta San Feliu. Eta bueno, leia horre onda, pare-parean bai, irabazi digute, baina osta, ez diferentzia hundirik. Alatostiz ere gero ligan, guke nobata da ordeniko dugu, eta igual partiduak ezberdinak izango dira, baina bueno, on arte jokatutako partiduak ez dira izan hain gogorrak. Larraina Iruñako taldekoak ere antzera dabiltza. Lehen mailako bigarren multzoan esperientzia handiagoa dute Miguel Angel Elizaren mutilek bizkaitarrek baino. 17 dira guztira. 15 urte gazteenak, 34 helduenak. Iaz, jeisteko promozioa jokatu behar izan zuten, premia, isla eta boadilaren aurka, baina mailari eutsi zioten. Aurten, taula erdian ibiltzea da, beraien itxaropena. Azten gara pizka bat, esperientza pizka bat gehiagorekin. Baina, bueno, Azkartza baita ere, ba, nahiko indartsua dago orain, asko ikasi dut eta suposatzen dut asko egingo duela liga honetan. 10 talde dira guztira maila honetan. 6 kataluniar, Zaragozako bat, Madrilko beste bat eta bi euskaldunak. Napar eta Bizkaitarren mugak gainontzeko taldeek aurrekontutan ezartzen dituzte. Diru kontua dela esan daiteke. Dirua. beraiek badituzte posibilitatea, ba hori, jendea fitxatzeko, ordaintzeko bere jokalariei eta normalean parekatuak egotea izango zen maino hori. Adibidez, urte batetik bestera hartzen ditu 3-4 gizon fitxatuak eta hori, ba, asko joartatzen du plantillak. Beraz, lehen partiduaren atarian bi taldeak jakitun dira lehen garaipena oso garrantzitsua dena. Baina irabazi edo galdu badakite ez dela hori garrantzitsuena. Bada, gazte hauek uretara eramaten dituen indar handiagoko arrazoirik. Bai Larraina, bai Azkartzan, importantena da ilusioa eta taldearen harremana, ezta? Talde barneko harremana, jokalarien artean, jokalari eta entrenatzaileekin, bertoko jendearekin eta historia bera, ezta? Beraz, Iruñiatik zuzenean Larraina Azkartza, goza dezazuela. Horra da bai, Iruñatik zuzenean Larraina Azkartza eta gozatzeko aukerarik izango duzuen. Nola, ez aurretik tartetxo bat egingo diogu publizitateari eta ondoren jarraian Iruñara joko dugu eta bertatik zuzenean ikusi ahal izango duzuen waterpolo euskal derbi hori.